Kaixo lagunok, gaurko honetan Win-Win Winter mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Win-Win Winter mai jolasa 7 urtetik aurrerako 2 eta 4 jokalaren artean jolasteko mai jolasa da. Betiko moduan jolasian hasi aurretik, jolasan edukia atera eta jolaserako prestatuko dugu. Hau izango da mai jolas honen edukisa eta euki jolaserako eukiko dauen itxuria eta salduko dut jolaserako ze elementu daukoen. Badauko alde batetik dado bat. Gero, jokalari bakoitzak eukiko ditu protagonistak izango dien kategorriak. 2 kategorri jokalari bakoitzeko kolore jakin baten. Eta gero eukiko ditugu zuhaitz bakoitzean 3 eskur. Jolas honetan jokalari bakoitzak aukeratzen dagoen koloreekin jolastuko dago eta horretarako bere bihurtzintza edo kategorri horrek kolore berdineko laukian ipini beharko ditugu. Zein da jolas honen helburua? Negua heldu baino lehenago eskurdanak batzia eta norbera izatia eskur gehien bere gordelekura erungo dituen jokalarisa. Eta nola jolasten da mai jolas honetara? Txandaka jolastuko da eta jolasian hasiko da jokalari gaztiena edo azkenengoz kategorri bat ikusi dauen jokalarisa. Zer den beharko dagoena jokalari bakoitzak bere txandan? Dadua bota eta daduan agertzen dien zenbakiak besteko pausuak egin. Baina ojo, ze jolas hau hainbat arau ditu eta jarraian praktika txiki batekin erakutsiko dut arau horrek zer esan gure dagoen. Lehen esan duten moduan, jokalari gaztien hasiko da jolasian edo kategorria azkenengoz ikusi dagoenak, bai? Eta zer gertatu alda? Lehenengoko araua, adibidez, jokalari batek dadua jaurretiko dago eta beti mobilu beharko dagoena da, bera gure dagoen kategorria, bietatik bat edozein, daduak esaten dagoen horren beste pausu. Adibidez, 5 urtena, 1, 2, 3, 4, 5. Eta kategorria jausten baldin bada edo, ailegetan baldin bada, zuhaitz baten azpira edo eta eskurra daukon lauki batera, ingo dagoena zuhaitz horretatik eskur bat hartu eta kategorrian azpixen ipini. Zer gertatuko jako jokalari horrek kategorri horrekin, bai? Urrengoko txanda baten barriro botako dadua eta adibidez honetan 7. Eta karo, helburua da eskurrak norbere gordelekura erutia. Baina eskurrak eruten duenean beti motela udoiaz kategorriak, bai? Orduan beti kontau beharko dau, horren beste eskur kendu beharko dautela daduan agertzen den zenbakixei pausuak. Adibidez, kategorri honek eskur bat baldin badoroi azpixen, kendu beharko dut daduan agertutako azpixari pauso bat. Imarko dagoena da orduan, 7 beharren 6 pausu. Baina kategorri batek 2 eskur eruten baditu, 2 pausu kendu beharko ditu. Jokalari bakoitza jarraitzuko du txandan bere dadua botatzen eta kasualidadez norbere kategorria heltzen baldin bada hasierako edo abia puntuko laukira, inbarrako dagoena jokalari horrek da, kategorri horrek eruetan dituen eskurrak gordelekuan itxi. Eta horregia egongo di hor gordelekuan amaierarako. Ze aukera gehiago egongo di jolas honetan. Kasualidadez kategorri bat ailegetan baldin bada eskur lauki batera eta bertan baldin badau beste kategorri bat nun azpixan eskurra dauken eta zuhaitzean ez baldin badaz eskurrak, horra heldudan kategorriak aldameneko kategorriai eskurra lapurtu eta dadua jarti halko dau barriro handik hankaiteko. Ojo, jolas honetan lapurretak eikie posible da eta batzutan gainera komenigarrixe. Dadua jaurtitzen dagoenean jokalariren batek kasualidadez agertzen baldin bada 9 txuri hau, ojo, lurrikara txiki bat gertatzen da, bai? Jokalari horrek aukeratzen dagoen zuhaitzetatik, zuhaitz astinduko da, eta eskur bat jausiko da zuhaitzan edo eskurran laukixen aldamenekora. Bai aurrera edo bai atzera. Eta ustien, jokalariak inbarko dagoena bere kategorria mobilu. 9 pauso, ero 8, ero 7, toketan dana, baina jakin hori, bidera jausiko diela eskurrak, ordan baliteke bidean be eskurrak topetie. Eta eskurren bat topatzen baldin badu jokalari batek, ojo, berak hartu halko da hortik bai. Eta azkenengo kontua, zenbat kategorri egon leikez lauki berdinean aldi berian? Gehien ez 2 kategorri egon leikez. Zer gertatzen da, ez da biela ingo barrera efektua, bai? Posible du euren gainetik pasoikie, baina gure daduek emuten dauen emaitza justo 2 kategorri da zen laukixan bukatzen baldin bada, ezingo dugu gorra mobilu kategorri hori. Eta agian, edo igual, beste kategorri bat mobilu biku. Eta posible ez baldin bada, txanda pasain beharko da.
Noiz amaitzen da mai jolas hau? Negua heldu danean eta zuhaitzetan eskurrak agortu dienean bukatuko da jolasa. Zerrin barko dago orduan jokalari bakoitzak bere gordelekura eruen dituen eskurrak zenbatu, ez bidean geratu dienak, baizik eta gordelekura iritsi dienak, eta, ojo, eskur gehixen lortu dagoen jokalarixa, izango da jolas honetan irabazlea. Hauxe da win-win winter jolasa, eta gomendatzen dutzuet mai jolasa hau probatzea, izen be, ikusten duzue estetikoki oso ederra da, baina gainera estrategia jolas interesgarrixe da. Gaurko bideoa gustoko uki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eukigura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo jarraitu adi gure sare sozialei.